Jitsi Meet tresnaren bideo tutorial moduko bat egingo dugu, nola funtzionatzen duen ikusteko eta oinarrizko erabilgarritasun nagusiak ikusteko. Jitsi Meet bideo eta audio konferentziak egiteko tresna bat da, eta software librearen gainean eraikita dago, eta aukera majoa ematen du bilerak eta aurkezpenak eta sare bidez egiteko. Haukan abentaietako bat da, ez dela inolako software instalaziorik egin behar ordenagailuetan ari baldin bagara, bai PC-an edo bai Mac-ean ari baldin bagara, eta horren ordea bai egin behar dela bideo instalazio, aplikazioaren instalazio bat tabletetan edo mugikorretan ari baldin bagara. Baina bai Androiderentzako eta bai iOS-erentzako ere bai eskuragarri dauz eta erabili daitezke. Orduan, saiatuko gara urratz gutxi batzuetan azaltzen nola erabili tresna. Sarrera egin dezakegu jitsi.org-tik, baita jitsi.eusetik ere, bai? Eta, azteko bide honena, startekal edo deia egiteko hasiera emotea, bai? Eta bertan, bilerari izen bat emotea edo gelari izen bat emotea izango litzateke lehenengo urratza. Guk tutoriala deituko dugu, bai? Eta hemen idatzita, segituan martxan jarriko dugu. Hemen txe, gela zabalik, bi gonbidatu edo beste bi lagunekin ari gara deia partekatzen, Ritarekin eta Garbinerekin, eta hemen txe ikusten duzuen moduan izenak eta zehaztuta dauz. Kaixo, momentu honetan biek dauzkate mikrofonoak itzalita, eta hori kudeatzailetik egin daiteken zerbait da. Sartzerakoan lehenengo gauza guri ez zaigu agertu, baina agertu ahal izango da mezu bat agertuko zaizue lehenengo aldiz erabiltzen dozuenean, aipatu zia ahots eta bideo grabazioari baimena ematen diozuen edo, eta noski baimena eman behar diozue, bestela ez da posible izango ikustea. Oinarrizko erabilgarritasunak ikusiko ditugu, eta hasiko gara hemen pantailaren eskumako aldetik dauden 3 puntuetatik. Hemen aukera arin batzuk, ajustesetik, aukera ezberdina egiko ditugu, batetik perfilean gure izena jartzekoa, gure posta elektronikoa jartzekoa. Bestetik, aukera dago hizkuntza erabakitzeko, ze hizkuntzatan izan nahi dugun tresna, euskeraz ez dago, baina bai katalanez, ingelesez, gazteleraz, bai aukeratu daiteke. Beste aukeratako bat, hemen 3 puntuen bidez egitekoa, elkarrizketa grabatzeko aukera egongo litzateke, honi eman eskero, eta bai audio eta bai irudia ere bai grabatuko lukete. Eta beste aukeratako bat da, batzarrean jente asko gaudenean eta jende guztiei den mikroak itzaltzeko. Gero bakoitzak hitz egin behar duenean bere mikroa zabalduko luke eta horrekin posible izango litzateke. Badago hemen aukera mikroak eta kamera itzaltzeko eta pizteko, hemen agertzen dira aukerak, honi eman da isildu dugu mikroa, eta orain zabaldu egin dut berriro, eta berdin honekin, norberaren irudia espadugu nahi momenturen batean agertzea edo, itzali dezakegu guk transmititzen ari garena, ikusten duzuen irean ja ez dagoela inolako irudirik, eta bueltan ikusiko genuke irudia. Eta gero hemen ditugu ezkerraldean 3 aukera edo, izango liratekenak, gehien, erabili ditzakegun 3 aukera, dei batean, edo batzar batean zehar. Bat izango litzateke txatarena, bidatzi zuek igual zerbait, Garbine eta Rita. Hemen txatean, mesua idaztea erraza da, hemen behan agertzen da, oso jarriko dugu, da gurea, eta bera Rita ere kaixo idatzi du, hortze daukazue. Eta, orduan, bilera gertatzen ari den bitartean, nahi badugu elkarri oharrak eta pasata hortik egingo genuke. Badago aukera bat ere
bakar bati idatzen nahi badiogu idaztekoa, bai? Beraren 3 puntuetan eman eskero, adibidez Garbineren 3 puntutxoetan eman eskero, enviar mensaje privado jartzen du, bai? Eta hemen idatziko genuke. Oso ondo, jaso du. Vale, bigarren aukera, hemen eukiko genukena, bai, izango litzateke txanda eskatzekoa, hitza eskatzeko txanda eskatzekoa. Norbaitek hitz egin nahi baldin badu momentu konkretu batean, bai, zuek eskatu txanda adibidez. Bai, Arrietak adibidez, hemen eskatu du txanda, eta, bueno, moderatzaile dagoenak, txanda ematea bakarrik honi emoten emango lioke, bai. Orain Arrietak eukiko luke txanda. Bai? Vale, eta azkenengo aukerak pantalla partekatzearena izango da. Igual nik partekatuko lehenengo, eta gero igual Ritak uste basaukala zerbait prestatuta ere bai partekatzeko. Eta, bueno, zabaltzen dugunean 3 aukera emango dizkigu. Bai, emango digu aukera gu ikusten ari garen pantalla osorik partekatzekoa, bai? Aukeratu egin beharko genuke eta konpartir diego, bai? Eta orduan momentu hontan gu konpartitzen ari garen irudia ez da gurea, baizik eta gu pantailan ikusten duguna, bai? Eta aldatzen bagara ona, beraiek ikusten daudena hauze da, ez pantalla hau da. Bai? Konpartitzea ustean oso erraza da bai. Bigarren aukera izango litzateke aplikazioak, zabalik ditugun aplikazioak ikustea. Momentu honetan nik 3 aplikazio hauek zabalik ditut, hauetako bat aukeratu eta ikustea. Bai? Eta hirugarrena izango litzateke Chromen zabalik daukagun, edo navegatzailean zabalik daukagun zeratako bat bakarrik ikustea. Bai? Pestainatako bat bakarrik ikustea. Bai? Eta, bueno, guk nola ikusiko genuken, igual Rita zuk zabaltzen baldin badozu, zuk daukasun zerbait hortik, partekatzen baldin badozu. Bai, ederto ikusten da. Edozelako dokumentuak zabaldu alko genituzke horrela eta besteekin partekatu. Hasieran aipatzea astu zaizkit pare bat kontu, bat informazio botoi hau daukagula non lotura partekatu dezakegun gure batzarrarena, bai, hemen agertzen da beti, bai, goian URL-a, baina baita ere hemen agertzen zaigu, ia zein dan gure helbidea edo gure batzarraren helbidea, bai. Eta posible izango litzatekela era berean iztea, bai, ze bestela zabalik geratzen da eta edo nor sartzeko aukera aukiko luke, baina guk pasaitz bat gehitu aldiogu batzarrari eta orduan linka pasatzearekin batera pasaitza ere bai pasatuko genuke eta sartzen den edo hori pasaitza eskatuko dio sistemak, bai? Eta pizka bat horiek bi aukera horiek ere emoten ditu, bai? Eta gero bestetik da, batzarra ikusteko modu ezberdinak ere izan ditzakegula pantailan, bai? Lehen egon gara, pantaila osoan ikusten batzarrean dauzen bestekideen zerak, baina horrela mosaiko moduan ere bai ikusi dezakegu. Eta, bueno, azkenik edo esatea, kudeatzaile dabilenak badaukala aurretik eta ondoren bebai, apur bat batzarra kudeatzeko aukera, ez lehen esaten genuena. Momentu konkretu batean, persona bat hitz egiten aldin bada, gainontzeko guztioi mikroa izteko aukera egongo litzateke, ezta? Adibidez, momentu honetan Garbinek itzali dauka bere mikroa, baina guk bera hitz egiten egongo balitz, guk bigarren aukera honi eman da, bai,
mute everyone else edo, horri emonda, beste guztien mikroak ere itzali egingo genituzke, eta horrela posible izango litzateke, zaratarik ez sartzea, eta horrela hitz egiten ari garen soinua edo errespetatzea, bai? Eta, bueno, hori da pixka bat honek tresna hori ematen duen aukera, eta ia baliagarria zaizuen. Esker, eta eskerrik asko Garbiñe eta Rita, eta hurrengo arte.